Nafarroko gobernuak eskainitako behin-behineko datuen arabera, azken orduotan 532 positibo berri zenbatu dira, azarotik ikusi gabeko kopuruak dira. Bezperan baino 58 kasu gehiago dira, duela 7 egun positiboak 333 izan baitziren, eta duela 2 aste 65 ziren. Nafarroko gobernuak eskainitako datuen arabera, Lesakan 53 positibo hauteman dira. 70 guztira Lesakako osasun eremuan. Hain zuzen ere, Nafarroko osasun departamentuak baheketa masiboa egingo du gaur Lesakan. Kutsatze kopuruak gora egin baitu 8 hiritan. 14 eta 29 urte bitartekoak Lesakako udal pilota lekura joatera deitua daude. Aparte, 18 positibo izan dira Tuteran, 17 Burlatan, Koreilan eta Zizur Nagusian, 16 Beran, 14 Soainen eta Barañanen, 13 Igantzin eta 12 Zintroenigon. Iruñan 152 kasu zenbatu dira, gehiena Arrotxapean 24, Mendillorrin 18, Aldezarrean 17, Bigarren Zabalgunean 16 eta Donibane auzoan 15.